Eguerdion, txorienetarrok, ze moduz deskantzatuta Durangoko azokan egon zarienok, igual esain deskantzatuta, zer parrandan urtengo zien. Parranda botata, bueno, danetik, onko zan. Bai ez, jendia hurbiltzen dena, goixian liburuak eta erostera bakarrik, gero beste batzuk ordu txikitan egoten dior kontzertutan eta juergan, bueno, danetarik egoten da. Ni guztakit, ni liburua bakarrik, Zu liburua bakarrik? Liburu, bai, eta diskan bat. Ez dakite, atzo dituzten ari, zelako bixamona igual astelenean oia lanera. Baina esan notzan, zigor, etorri bizara, ze txokolate tarta prestako. Bueno, holan esan da. Eta horregatik, ez, erabakizien. Venga, vale, ba. Konbentzitu nauso. Bai, gaur astelehen gozoak. Eta, jo, niregatik gainera ingonitxun, astedanak holan, Ostiraletan beti jai. Holan, asteburuak 3 egunekoak eta asteburuak 4 egunekoak. Eta nik gehiago esango nizuke, nik egunuke asteazkena, osteguna, ostirala, larunbatatik gandea jai, eta astelena eta aste artean lanera joan, eta berdinako barato. Alba da, Hori ez da hain errealista. Bestia igual bai. A ver, enpresa buruei, esaien zua berrostiralan, a ber zein bitzen zaien. Zebain ibili dio, eta mazazpi ordu terdikin, eta setz, ordun pentsa. Bueno. 3 egune asteburu emateko jai. Bueno, bostak, asteko bostegunak hemen izango gara, eta astelenetan, astelen gozoak, nik txokolate tarta, zigorrak? Nik sasoiko zerbait, gaztainak hartu ditut, eta ingo ditu gaztaina bumboi batzuk, errezak, eta mentan, probatzeko merezi duena. Osondo, nik txokolate tarta, hola ningot. Kafia urberuakin nahaziko, gero kopor bat Maria Bainuan jarriko eta gurina eta txokolatia batera urtuko. Azukria gehitzuko, arrautzak eta nahasi. Beste kopor baten kakao hautza, vainilla esentzia, altxagarria gatzapur bat eta irina jarriko. Nahazketa ezea eta lehorra nahaziko eta molde batean jarriko 60 minutuan erretzeko. Ganatxea itxeko txokolatea robot batean birrindu, esnegaina kasolatxo baten berotu jarabiakin batera, esnegain beroa robotera bueltatu eta gurinakin batera birrindu. Hori, osten utziko eta azkenik ingo beste krema bat esnegaina eta mascarponea arrotzen. Gero kanela, azukria eta kafea bota eta nahasi ingo. Eta gero txokolate tarta apainuko 2 krema desberdinekin. Berez, martxan, jarriko dugu Maria Bainuan. Hau? Eta bertan jarriko gurina, txokolate eta kafia be bai. Kafia, ez itxiarren ointxe. Disolbatu hau... Bai, holako ingo. Gero bestia gordeko beste krema iteko, Hau dia, izango da, txokolate pastela, gero gainean eramango dau txokolate ganaxea, eta gero, bai, joango dala holako krema batekin, lagungarre bezala. Horrela begiratuta... Ez, Alex, esango diazuzu, baina ez du ematen Alberto egiten duen kafea? Infusionatu bat, bai, ez? Holan, homeopatia kafea, ez? Holan, 25.000 aldiz diluituta, holan, ez? Bere omen ezein dut, ez? Elengo gunean, ingauen tipula sopa, eta gaur, jarraitzen dugu Albertoren omenaldiekin. Beti egoten da hemen burrukan nork eitzen dauen kafea da. Alexek eitzen dau kargatua, eta Alberto eitzen dau gehiago infusio aldera. Parkatu, Alexek eitzen dau kafea, eta Alberto egiten dauena da... Niri gehiago gustatzen gata Alberton kafia. Bueno, oso. Bueno, ni astelena dugu, aurtengo leloa, claro, ni bakin undoa, aurtengo azokako leloa hartzea ematea da. Orduan, hartzen zaude, zu ematen, naztu egiten naiz. Baina, bueno, zuk ematen naizaz, zer hartu duzu, beragandik? 2 euroko bizuma, berriz. Eta 2 eurogatik horrela... Bueno. Kontua da, lehenkoan ostegunean, parkatu azkenean asteburuan nun gauden, ez dakit. Amaitu gendu saioa ITV maratoia ninguruan hitz egiten, eta, bueno, bakit, egunero kontu berdinakin ari garela, baina hor behar zaituztegu. Eta, bueno, gerturatzen ari da, abenduaren 12, eta hor bakizue, ITV maratoia izango dula hemen Euskal Telebistan, eta urtengo leloa entzun bihotzari da, eta bihotzeko gaitzen, horren ikerketarako bideratuko da dirua, eta aukera bida euskazue, dirua emateko, oraingoz, gero izango da beste bat, gu izango dela. Ostegunian da, gainera, uste dut ez? Bai, ostegun hontan. Ostegun hontan izango gara bertan. Eta, bueno, oin bestela bizumez, aukera daukazue. Hor zenbakia bizume hor sartu eta hor gero jarraitzea da instrukzioa besterik ez. Edo bestela,
bueno, betiko era tradizionala izango dozana, telefono bat, hor daukazue, deitu telefono horretara, eta hor norbaitek hartuko dizue, kontu korronteko zenbaki eskatuko dizue, eta erosuek esan zenbateko ekarpen eman nahi duzuen, eta, bueno, animatu, eta parte hartu, behar zaituztegu eta, Hori da. Eta garrantzitsua da, hori beti izaten duguna, ez? Beitu, ez daukat asko, 5 europa izaten badie, Edo zein euro kontatzen dau asko. Bai. Pentsau, banak emango baluke, Euskal Herri guztia banak emango baluke, 3 milioi euro edo lago. 3 milioi gerturatuko ginateke. Bat eman da, bakoitzak, Hor, bueno, aurrei paga eman, ez zaila kostate. Aurrak espada daukate, eman etxekoek, beto etxean 4 gara, 4 euro emango ditugu. Horrela, dira zemate 2 milioi eta piku lortuko genituzke. Badala, orduan, animatu. Hemen txokolatia eta gurina urtzen nabil, eta hau garrantzitsua da Maria Bainoan etxea, edo gutxinaka, horako mikrobin labian bebai, egin zeike baina, 30 segundoko tandatan. Ze bestela txokolatia erra ingo zan, eta hori, eskakunite. Eta mikrobin labian, azkar erratzen da, horre egin alduzue, bueno, bestela aukera daukazue indar gutxiokin jarri, desizosteko moduan, eta horrekin denbora guztia, baina ala ere, noizean behin ireki, nahasi, berriro, eta honena betikoa, bueno, Maria Baioan izaten da. Ero, ez dela, olako gailu bat saltzen du dituzte, ja oso txokolate zalea bazarete, olako badaukate gailuak fondi bat izango bazan bezala, baina txokolatean, ez? Urtutzeko txokolatea da, berezia, zu jartzen dizu temperatura, horre, 30 gradu erolako jartzen da, ustatu, 30 ero, bueno, temperatzeko, bonboiak brillante egiteko, hor badaude, lehenengo 32 igotzen da, gero 7 jetxi beharra, gero igo berriro, eta horrekin... Hori ya profesionalentzako, Hori ya profesionalan dago, baina, bueno, horrek azkenean daukatena da, hori, aukera ematen dizute, temperatura, hori, neurtua, eta poliki berotzeko. Bale, kafia gero, bueltan botakot, beraz, hemen gordekot, eta gero jarriko itxugu alde batetik osagai eseak, esan dezagun, eta hemendik Maria Bainoa putxoa jaitxikot, eta hemendik jarriko itxut osagai lehorrak. Alde batetik, irina, gero jarrikot kakao hautza, eta hemen txaukat altzagarria eta vainilla esentzia kasunetan jarri dut vainilla azukrea. Berez? Barrura. Abraxe gorde eta... Berez, izango da bizkotxo bat iman duzu, ez? Arrautzak izango ditu, arrautza horiek gero txokolatia gehituko dizu, eta gero gainera kakaoa eta irina da. Extra, txokolate extra. Hori da. Bueno, txokolate tarta gaur egun pila bat dauzkagu. Bakizue, bueno, hemen 19. mendera arte txokolatea eran egiten zen, ze hori ikusi zuten, ez? Ameriketan kakaoa eran egiten zen, urarekin nazten zuten, da eran egiten zen, eta azukre gabe. Honek harri zutenean, bueno, azukrea gehitzen hasi zeaten, ziren, gero gaina, eta eran egiten zuten, da gero ja, kakao manteka eta lortu zanen, txokolatea, gaur egun ezautzen duen txokolatea egiten hasi zen, baina hori da, 19. mendeko zerbait, ez? Ez dala, niko berria dala, ez? Esan dezagun. Hortik, tiraka, bueno, hainbat eta hainbat txokolate tarta asmatu dira, munduan badaude batzuk ja, bereen tokia daukatena famatu da direna, horietako batzuk txorienen egin ditugu, eta esanguratsuenak eroan nietzako bi ezagunenak, satxer tarta. Satxer tarta da, marmelada daukana barrutik, ez? Austrian egiten dana, duela 200 urte asmatua, gu gainera aukera izan genuen, han dastatzeko bertan, satxer tarta, familiko ostatu batean, orain diok jarraitzen dutela egiten, eta niretzako bestea oian beltza. Bai, baitu. Oian beltza bada bat, gaina oso ikusgarria da, ez? Bizkotxoa, txokolatea eta gero esne gaina, ez? Eta kontraste hori beltza eta txuria oso esanguratsua dira. Horiek ezagunenetakoak. Gero, hemen bizkotxo egin behar dugun hontan, bizkotxo umela, txokolatezkoa. Bizkotxo umela? Amerikanoa. Brownia. Brownia, hori da. Brownia ere txokolate tarta bada, baina kasu honetan bada bizkotxoa, baina oso esea, ez? Oso esea dan eta trinkoa geratzen dana. Gaina gurin pila bat da daukana eta potentea. Oin, japoniarran eta tartak eta modan daude, tolako oso aizetzuak eta, bueno, badaukate bat bebai, laberik beharreztuena, egiten dutena azkenean txokolatea hartu almidoiarekin eta gero berotzen dute eta horri botatzen dute gero gelatina, eta azkenean gelatinarekin da gogortzen da nolako
txokolate tarta bat, ero budin baten itxura daukana, Osea, baina laberik ez du behar. Gazta tarta gelatinakin itxen dana horren antzerakoa. Horren antzerakoa, baina hori da, eta laberik ez du behar. Eta gero egiten dana, labean egiten dana, bestea da, bueno, oinarria ore auskorra, eta txokolateak, gehi arrautzak, eta hori bai dala azkenean budin bat. Labean sartu, eta kozinatu egiten da. Eta gero horri gaina, honiakoan gehitu aldiozu beste geruza txokolateana. Beste bat, sare sozialetan oso famatu asko ikusten dana. Kulanta? Ez, 3 kolore? 3 txokolate dugun gazta? 3 koloretako txokolate de tarta baita ere. Hori ere nahiko ezaguna da, ez? Azkenean geruza ezberdinak, ez? Eta hor da, txokolate ezberdinak erabiltzen dira. Beste bat, Patrizia Bitelik egin ziguna txorienen. Zein? Klasikoa, zarra, betikoa. Gure Maria gaietekin egiten dana. Amaman tarta, txokolatiena. Txokolateetan, amamana hori oso klasiko handia eta txorienen ingen duena, ez? Gaietak geruzak txokolate urtuarekin. Bueno, a ver, ze pausen behar dituzu, nien gorazo jongo nahi zen. Hementxe, ditut, txokolatia eta gurina urtu ditut, gero kafia bota hotzat, ontsa azukria eta ontsa arrautzak. Banan botako ditugu, joango gara biltzen, eta gero izango da, beste osagaiekin, hori, elkartzia. Nik isa, txokolatia, pila gustatzen gatela, Eta horrelako txokolate tartak etxekoak dienean eta... Gente gutxiri ez zai gustatzen. Ni oso txokolate zalea naiz, baina naiz txokolate edari zalea. Ez? Hau da. Horan, txurruekin eta eskola? Txurruekin, ematen diate, eraten dut, gustatzen zai, baina nik ez dut eskatuko inoiz. Hau da, inoiz, Durangoko azokan, goizeko ordu txikitan, ero leku baten eskaini badidate, berakaz zopie, ero txokolate beruen, inaz berakaz zopa salea. Bai, ni txokolate berua urteetetze festetan daiten denean, sekula enuen hartzen. Nire mai da zuen koska ideko txokolatia. Hori da, holako gutizi bat. Ni eta hori jentia goi beruan, neguan, da ze ondo zartean txokolate bat. Nik uste gara... Ni kafez ni hartzen du gustora. Oroitzapenen gauzia, ez? Nire amama Juanitak beti danik hartu izan dau txokolatia. Gainera ez honek ontzixetan eta saltze dituztenak horrek ez, Txokolatia lehen, etoten zena barran, labanakin moztu, da... Nik hori, bagiz ostiralero iten dela, txokolata da, hileko azkenengo ostiralean, Abadiñoko gaztetxean, hartzen da, eta, oin izango da, abenduko azkenengo ostiralean, abenduan zorionak bete dituzten umeen, jartzen da kartel bat, eta eroiten da txokolata da gaztetxean. Eta han, dago hilero talde bat, tokatzen zaiona, egitea txokolatea, gero jartzen diolan litxarreriak, eta umeak biltzen dira, musika jartzen da, eta ume pila bat eta batzen dian, eta hilabete horretako umei, zorien duitez zaie. Gure taldea dagoenean behintzat, txokolate, bestela eramaten dute, txokolatia, kartoian bildu, eta hori. Nik gu nahi zenean, esan parkatu, esnea eta txokolatea. Eta nik ingo. Baina hori mugitzen da, erreiten da, testaitzez, errekoa. Egonin behar da handa, noizian behin eragin, baina bestia. Mimo apurtxo bat, maitxasun apurtxo bat. Baina hori da, ni antartean onda lotzaman guzian hartutan, eskutuan ustuko nuko, ez da kostatzen ezer. Baina gordatzen az, lagako ondartzan badau, orako kafetegi bat, kristalera handia daukana, eta hor gordatzen az, taberna. Taberna betikoa, ondartzakoa. Eta ni akordatzen az hor, neguan eta igual kuadriakoak. Araino joten zinetena? Araino joten ginen, hasi zienian, kotxeko karnetataraten, hemen 8 urtekin goizen, nirte eratxuak eta egiten. Eta horra, itxura handia dagoen joateko, txokolatia hartzen, gainera, ogi txigorkixekin. Osa, txurruak ez, ogi xaolan tostauten. Ze goxua. Azken aholan baizte bat famatu dana, eta garagardo beltze marka honekin iten da. Guinness tarta. Guinness tarta ere, txokolateana, oso kombinazioa ondo geratzen dana, txokolatea. Hemen, ikustu dut ingen denora, Eta gero, niri ditzen zaidala olako debekatuta egon beharko zana, eta interneten sartu, eta kendu beharko zutena, mug cake. Katilluko txokolate bizkotxoa. Nik ez dakit betu, nik horrek bidixoak ikusi ditut pila bat, beti ikusgarri-ikusgarrixak eta ataratzen denak, nik hemen egin ditut pare bat aldiz, beste pare bat aldiz etxien, danak txarto? Azkenian da bakizu, bizkotxo baten osagaiak, nazi, katillu batean jarri, eta mikroin labean sartu. Egia ni atatzen zait,
atera, gaina hori da, atera egiten da. Bai, atera egiten da. Gainezka egiten du beti, naiz eta gutxio beta, baina eske, ez dago goxua. Denbora libria baldin badukazuk ero, mikrobuin laba garbitzeko. Denbora baldin baduk hori da. Pentsatzen nuen beste inbartezu, denbora gainezkero. Esate dutzuek. Hau, gauza askarra da. Eske peitxu. Baina ez askarra. Ez, tardatzen dozunakin, hori eitzen, txartu ataratzen jatzu. Da gero, mikrobuin laba garbitzen, hobe daukozulan tradizional bat itzeko laban da. Bai. Da listo. Hementxe, goporra gurinaz, bete dut, irin apurtxo bat bai, geitxuko zau, holako, oskola... Bai, ez itxasteko. Hori da, Geruza. horiteko, eta bizkotxoa. A bera, ze temperatura da dagoezula beha? Asmatu. 130. Bai. Banekenik. 180 ordu bat. 180, hainbeste, bezetako, padre. Bueno, ez dakizunok eta inoiz txorien esan etenok egon, patrien temperatura fetitxea 180. Erosi zuen, gaina, baina, azkenean zer lortu zen labea 180ko bakarrik? Gaina nire labiak, ateitxu 300 gradu, 300 gradu? Hori da, bakizio legunen lagun batek deskubritu zuen zer zan pirolizia. Pirolizia, nik uste nuen da, gero dana errautzakan geratzen dira eta norbera garbitu behar du. Ez, ze ustez, pirolizia dela emon botoi bat eta ipotx batzuk ateratzen direan, eta garbitu ikizutela labea. Pirolizia da, labea jartzen da, 300 piku gradutara, hor dagoen barruan, dagoen dana hartu eta kiskali egiten du, eta gero errautzoiek noski norberak garbitu behar ditu. Garbitu kakotxen artean egiten du labea. Hau da, aukeran, betiko era tradizionala, izaten mazulako koipea altzatzen duen olako flifli bat, bota hori, lehenko labea berotu. Gero bota olako bat, koipeak eta kentzekoa, utzi pixkal lan egiten, eta gero estropajua, hau da, nanasa, alambria, eta eman, da gero hartu, ura garbitu, ondo zukatu, eta listo. Nik ez sekula proba horrek. Pirolizia? Bai. Nik bai eta horregatik, txorien, ontzan lehengo labia pirolizia zeuken, da hor deskurritu genuen zerzan pirolizia. Ez zala bakarrik garbitzen. Ez da, hori bera bakarrik egiten duena da, hor barruko dena kiskali egiten du. Orduan, bai, garbitu erabatera esan dezagun, bai, ez dakit. Hau, uieme, temperatura aldatzen nabilen. Hau, denbori aldatzen diot. Ordu bat egongo da hementxe. Listo, bai. Eta bitartian ingo ditugu krema desberdinak. Betegarri moduan ero gainetik doaz? Behitxu, txokolate saltza, bai. Txokolate krema hau, gainetik joango da. Vale. Eta gero bestia izango da, olako lagungarri bezala, ingo ditugu, ez dakit kenel bat ingo dugun, edo koiara, edo aldamenian. Vale. Hau, krema, aldamenian. Mascarpone gaztarekin. Mascarpone gaztarekin, eta esne gainakin bai, baina esne gaina oskaiu ondokat. Ze temperatura, gelako temperaturan zauen, eta hotza biot, beraz? Vale. Hori, gero ekarriko dugu. Eta bitartian ingo, txokolate saltza gainetik joango dana, lau osagaiken. Esne gaina momentuz, berotu indi dugu. Vale? Beraz, hau, berotu ingo, jarabe apurtxo batekin. Berdin jate estixa izaten bada astigar jarabea, hau, edo agabea... azukre, baita ere. Azukre. Vale, edo esan ez, osagarri moduan, osagarri bat, ez? Bai, osagarri. Vale, osondo. Hori da. Eta bitxartian, ingo duguna da, behitu, txokolatia oso ondo satitu, horreko robot baten. Vale. Eta gero, hau, ona bota gurinekin, mugitxo, eta listo. Da, iteko beste modu bat. Vale. Lehenko ostegunean ongi hitz egiten hemen ez daizu ingleseko nola dana zenbat hitz dauzkagun, ez? Inglesetik hartzen ditugunak, eta botatik eta ni batekin nator. Bean to bar. Bean to bar. Yeah. Bakit. Eta amerikano, bean to bar. Hori da trukua. Olako zerbait, ez? Bai, bean to bar hori da tendentzia bat, holan, hartzia txokolatia asitik, zuk barraraino, ez? Bin da leka, ez? Bai, bin da leka eta bar da barra, txokolate tableta. Orduan, izango zen gutxo ere, ez? Prozesu guztia zuk kontrolatu izateko, hor tartean inorrez egoteko, ez? Eta zuk ekoizpena guztia hasieratik bukaraino kontrolatua izatea ero, ez? Hori da. Aha. Bai, horakoak eta badauz, Euskal Herrixan eta ointxe nik ikusi izan ditut marka desberdinak hori egiten. Bai, hor daukau balmazedan kaitxo.
Hora, katixo. Katixo? Eskaitxo. Bai. Bai. Jo, nahi beti anek esau txarta. Katixo? Kaitxo, nik usto kaitxo dela, bai, kaitxo da, nik txokolatea, eta berarekin egon da, berarekin azkenengoaz honitzenean, Abadiñon San Blasetan azokan egon zan, iaz... Horrek, Balmasetan itzen da bai, txokolate festivala, oso politxa. Bera, iten da, epaimaikide moduan egoten da, txokolate katetan eta dastatzen da txokolatea, eta iaz, esate izo, San Blasetan egon itzen, eta hartu nion denetik bat. Eta esan zian, bat, eta bai, denetik bat. Barra bakoitzak 6-8 euro kostako haitxu, Gitxitxu, baina eske kontua da. Bera iroste batza zuzenean, merkia. Baina kontua da, berak esaten dauena. Gaur egun hemen, Euskal Herrian, ez txokolateetaz zen badakigu, ero baldakigu zerbait txokolateetaz. Ez ugoteza jatetxe batera, eta arrai... Jasauz! Neska, holako sustorik ez emon niri! Ai, ama, hori egin behar altzegoen. Ni arrainaren denea aipatu behar nuela eta... San diot gure beixek ormagoran. Enak isen zarata hainbeste mizan. Barkatu segor. Jarraitu eta gero... Eman, beste, irula, eman, beldurra, Ba, bi, eman, ratatatata, rontonton, oin namorra jarriko dugu, ratatat, boio, semia ensaiatzen ari da, namorra da. Pam, para, Pam. Bueno, ba, kontua da, elkarrizketa bat izaten da, oso interesgarria da, berak esaten du, ez? Hemen Euskal Herria jutesa jatetxe batera, eta bertan daukaten beitxuletaren, ero daukaten arraiaren, baita DNA, bere trazabilitate dena kontrolatzen du, baina gero jutesa gozotegira, jatetxe batzuetan, Baina orokorrean, nik uste dut, eta ez dakite ze txokolate motara heltzen du. Eta hemen txokolate bategatik euro batero 2 ordaintzen du asko jota, eta da zerbait esotikoa baitu nondik ekartzen duten, ero Afrikatik, ero kakaoa hemen ez daukagu. Eta urdai azpikoagatik, 1 gramo batik 2 euro ordaintzen baitu, badakigu, ez da lagona izango. Baina urdai azpikoagatik, 1 gramo batik, bai ordainuko behitugula, 15, 20 euro, ero 6 euro. Eta txokolate uste dugu, euro terdi balio behar duela. Ez. Ze txokolate tableta batek, niri irauten dit, badaude beste batzu, direla pixkat, astopotroak eta agian tabletat jan aldute eserita behin, ez? Baina bestela, tableta batek irauten dit, nik atal bat egunean jaten dut. 2 asko jota. Orduan, berdin zain niri 3-4-5 euro ordaintzea txokolate homa. Eta oporreta juten izan hortik, gaina eman naiz, toki guztietan dauzen txokolate artisauak, hori toki guztietan erosten dut. Baina zurekin nago, eta dauko gainera, esposue txokolatia apresiatzen da, estosuerako bat ona probauz honek, kaitxoko lagunek daukie txokolate txuri bat. Arto gixaekin da, pistatxuekin da, dala? Goxo. Zatiztute, Raquel da bera eta egon nintzen berakin da kontu kontari eta oso persona interesgarria eta, asko... Asko dakixena. Asko dakixena, noski. Zigor, berri zingo zarata, barkatu. Bale, oina, txokolatia sartu dotolan ondo kraskatuta hori entzun dozu, Esne gaina, sagoela, hauseraken. Azukreaken, eta gero gurina, pomada eran. Hau, aputxoa nahasi eta... Hau nahi izan ezkero eta katxarro bat bakarri zikitu, lapikoan bertan, txikitu eta pixka txokolatea, behin irakiten duenean, gehitzen duzue, ondo nazi, eta inalda, baita ere. Agian horrela finaua geratzen zaizue, baina... Eta, hau askarra egiten da, hori bai, argi da. Ba, hementxe, listo, gure txokolate saltza, eta aboin ostia geratzen jaku, gure esne gaina bai ostu inbida, eta labekua atara ingo. Beraz, segitxuan bueltauko gara, pastela egin ja. Eta ni txokolate kontu gehiagokin, zen bada euskatu hori indiketa. Txokolateakin baukau kontua gaur. Esne gaina arrotzen nabil. Azukre gabe, norbait ez bada enteratu. Atxamarra sartu dioguta. A ver, Alex, hau ez da txantilli krema bat. Hau da esne gaina gorputza emango diona, gero hor dagoen maskarponeari, eta maskarpone horrek gero azukrea eramango du. Orduan, gehiagiko azukreik ez duenes nahi, bestela izango zen esne gaina azukrearekin, gero maskarponeari eta gehitutako azukrea gehi zaizer, ez ze txokolate, bizkotxoak edo tartak bat dauka neiko azukre, Alex. Azukria hemen dau.
Hori da, ez du behar, ez? Lasai. Eta bai, badakigu astelen gozoak deitu diogula atal honi, eta baina neiko gozoa joango da. Lasai egon. Bueno, ni txokolate kontua esan behar nitxola. Bueno, kontua da, bizkotxo hemen daukagula, kanpoan, hau ostuta, ez? Txokolate krema, ja, ikusten da, ja, ostu dala, hor geratzen da. Hau, gero, esan dakoa, hau, gero, zuen umea bezala da. Gerri bueltan, helduko dizue hor, eta zuekin jungo da, toki guztietara. Ama, aita, zuen aldamenean betiko, Holandi umiak. Ero okerragoa. Baina postasuna asko ematen dute. Erori diote bintzat. Nik esan umekin hobeto pasatzen dute nagusiekin baino, Nagusi askorekin baino, ero gehienekin baino umekin hobeto pasatzen dute. Hemen txezure azukrea. Nerea, ez, jaun txita gurgarri horrena, hor dagoena. Kafea bebai botakotza, eta kanela apurtxo bat. Vale. Bez, hau baztertuko, bilduko udana. Bai, hau. Bueno, azkenean pixka dantza badauka, egin genduen legunean eta berdina, azenario krema, tarta egin genuena, betegarria, bakizu egiten dala, azkenean gazta krematxuarekin egiten dan betegarri bada, da, bueno, gazta krematxua, maskarponea, azkenean bi gazta krematxu dira, baina argi dau, maskarponea, bere nortasuna daukala. Hala ere jendea pentsatzen du maskarponea, beti ja tiramizuarekin dalotzen duenez, lehenengo aldia probatzen dutenean, uste dute izango dela zerbait olan gozoa eta... Ke ba? Ez. Gazta krematxua da, azkenean. Gazta krematxua badauka zapore berezi bat, gozo ikutua ere badauka, baina ez da olan gozoa esaten dana ez, ez da gutxeo ere. Osa, da gazta krema, dorduan, egunen batean erabili behar bauzu ez, pentsa holan postre moduan koiarakadaka jan, bueno, bai, jan da. Holan ere. Aukera bada. Bai, noski. Bueno, bai, mentxe, gure krema. Listo. Pastela be, forma zadatu jaku? Zeba, lehen ezan boro bila da. Ez lehen molde karratu baten jarri dut, hori labian daukau. Nik uste duen piroliziaren kontua izango, agian pirolizia eman diogula. Irureun graduta lagundu da, txak! Iskinak, betio, pentsa ze temperatura hartzen duen gure labereak, iskinak ere borobildu egin zaizkio, iskinak borobildu zaizkio, eta fundituta moldia hartu, eta borobildu datea zaigo, hau da hau, Gertatzen da. Bueno, txokolatearekin da, zuk esan duzuna lehen anekdota bada, Bai. Ez duzula, jenteak proba, egun ematean nik animatzen zaituzte, hartu txokolate ezberdinak erosi. Egin esfortzu hori itzazu, txokolate zalea bazaete. Prezio ezberdinetako txokolateak erosi, eta egin kata bat, hola. Eta hartu baina txokolate onak, alba, hortan ez izan beldurrik, eta hor lehenengo eta bain, ikusiko duzuena jatorriaren ja ezberdintasuna. Jatorri bat, beste jatorri bat izan da, Marka berdineko txokolatea. Izaten bada jatorria zeun nungoa dan, Ekuadorrekoa, Brasilekoa, hor nabaritu egiten da. Eta gero zer esanik ez, kalidadeetan. Berak honek, Rakelek, berak anekdota moduan kontatzen du 12 urtekin, dastatu zuen Balrona txokolatea. Balrona txokolatea da, gu Frantzian lan iten genduenean, han gozotegia, Balrona saltzen du gainera, jatetxe honen dako, ja txokolate urtutzeko lan, pilulak izango bazien moduan, hoietan saltzen du, eta sakuak izaten dira, ez? Eta berak 12 urtekin dastatu zuela hori lehenengo aldia eta esan zuen, ai ama, zer da? Hau ona, Baina gero, adinean aurrea jun, hor geratu zitzaion, de ikastaro batzuk egin zituen, txokolatean munduan, murgiltzen joan zan, da gaur egun, hor dago, paimaikide moduan, txokolate lehiaketetan eta berak animatzen du jendiak, hori, froga horiek egiten hartu, 5 euroko txokolatea, zagian txokolate tableta batek 5 euro bali bar ditu, Eta gero bestea euro batekoa. Eta ezberdintasunak ikusiko dituzue, osagaietan, azukre mailan, Danian. Eta egisa, behitu nik, egon zan denboraldi bat, endala asko aspaldi, txorien lan ez nago nien itxen, txokolatia azukre gabe hartzen nagoen, hau da, 1,89. Hau da, mikatza. Eta hor, desberdintasunak pila zauzen, da nik marka batekoa konkretua erosten nagoen, ze hortan igertzen zan naiz, eta azukrerik ez izan, txokolatien zaporia zan, ikusgarri xa, benetan. Beraz, honek azukria badara hau ez da 1,89. Baina, da, 1,60, Hau, etek ez zuen jango, ez? Ze ba? Ze eteri gustatzen zaio, mikatza. Ostras, igor, gogorra izan da hori.
Bueno, oso, txiste zarra zan, aspaldi ez duena txorienen bota, ez zenuken entzun da? Bat tamales. Zorionez. Zorionez, Baina oso nada. Azkenean. Bueno, platertxo bat. Nio. Borobila? Nahi duzu bezala. Venga. Oso ondo. A ber. Hau hartukot. Olako bat ataratzen. Eta hemen izan ezkero, ireki erditik, eta betegarriarekin ere betetzea badago, ez? Ui, bene. Altu-altuen jaku hau. Hemen, txokolate, kakao txokolaterekin ingo bagenun bakarrik, bado derrezetak txokolate bizkotxoarena gero. Atara beste platertxo bat. Bai, ba, kontuz, Bai. Lehorrauak geratzen dira, hau, ikuste duzu, ezeagoa dela, holan, esango zen, brownie itxura gehiago dauka, Bai. eta zatea txokolateare urtu indugolako eta hor gehitu diogolako. Eta hau jan errazagoa da, esaten dana. Hori, jarriko tolaxe etzan da. Etzan da. Eta Fiesta. gero, hori da. Guri botako du, gero hau janda gero. Eta gero, koiaratxo batekin, hemen Alemanian, ingotzau, olako, borobiltxo bat. Beraz, listo, prest? Bai? Goze? Goze edo kapritxoso? Hau, goze gabe jaten da, Hori da. berdin, ez da behar gozerik hau jateko. Hau da, txokolate da harta. Iep, ostra, pixatzen du honek, Ba, pixutxu, baina gero airetxua da, Baina platerak, benetan, Bai. Bai? Ono. Eta zaini pilatzen du horren beste, Patri? Bera, eskultatu inaz, eta bota hotzat pikanta potxo. Etu pilatzen da... Zoreneko, klasikoa. Broma interno bat. Hori da, gure. Ontxezu gaztainak imiozun. Bai, gaztain, bomboiak. Xonak. Bomboi gaztainak dira, txipli, txapla, pum. Gaur ez da gabon gaua. Baina hor dator. Galditu Hurbil? jozu supermerkatuak gabon gaua diren. Duela Bueno, a ver. hiru hilabetetik. Hiru hilabetetik dira ja gabonak. Euregatik abuztutik gabona die, baina, bueno, gabon gaua ez, baina hurbil EITB maratoia. Bai. Abenduak 12an, Baina alegia. gutxia zuzaten zer dimar dudan, Patri, ez dut Egia esan da. oraindik. Aurretik. Eta emozionatik, ez da, gora. Baina, lantaldea barreskatazten da. Aurki da EITB maratoia, baina aurrena, bomboiakin bar ditugu, zerekin gaztainarekin. Nola ingo ditugun? Ordoa! Gaztaina ikoska bat moztu, eta esnearekin eta urarekin, lapiko askarrean 12 minutuz egozi. Gaztaina zuritu eta puregailutik pasa ondoren, azukrea eta gurinarekin eta vainillarekin nahasi, eta oreba lortuko du. Oskailuan sartu, eta gogortzen dinean, txokolate urtutik pasa, eta hor daude gure bomboiak. Orduan lehenko, bakizu bestela, lehartu egiten die, koskatxo bat hartu, eta horrela moztuko ditugu, eta gero ingo dituguna da lapiko askarrean, Eta hau trukona da esnearekin, esnea hemen dauzkan 400 mililitro, eta beste horren beste edo bikoitza jarriko diogu ura. Eta gero, postre bat izan behar bada, esnetan da uretan egostea interesgarria da. Bestela urarekin bakarri, baina gero postre modu ondozen, eta koska honetatik hor esnearen, sustantzia hartuko dute, eta interesgarria den zerbait da. Orduan hau, eta gero hemen egosten jarriko ditut, lapiko askarrean. Ontxe aldut maratoiana bota. Bota, oin bai. Oin bai. Bai, orain bai, Patri. Abenduak 12an, bakizue, daukagula EITB maratoia. Entzun bihotzari lelopean, bauka abestia Eskutitza, Leire Martinez eta Martin Urrutiak abestuta, eta dirua joango da gaixotasun kardiobaskularrak eta bere ikerkuntzarako, eta gaixotasunek pairatzen dituzten pertsonen zaintzarako. Diruan, ekarpena nahi badozu egin, hemen daukotzu telefonua, bai bizun bidez, bai telefono tradizionalan bidez, eta alata be gustatzen bagatzue, egunian bertan itxia, abenduak 12an,
bertan egon gara, zigor eta bisok eta beste hainbeste ETV-ko langile, bolondrez eta pertsona pila bat, hor telefonoak jasotzen, zuekin berbaitzen, da dirua biltzen, horretarako garrantzitsua dela. Berez, gurekin etorri, eta ontsa gurekin jarraitzu, Gaztaina herriak einbido gula. Oindala, abuztuan hasi ziren supermerkatuak gabonetako polboroiak eta turroiak eta jarten. Baina, oindala, astetxo batzu bai, herrixetan, hasi izan ez, Gaztaina herrien usaina, holan txingarretan erretziana, horrek trenak, eta postutxuak agertzen, eta horrek bai diela, gure herriko seinale. Gabona datozen seinale, bai. Nik uste dut hori gehiago dela, argiena baino, herrian Gaztaina erre usaia dagoenean, zatesun. Horazten da. Horazten da. Eta nik, segundu bat eta usten dizute, Patri? Eta nik hemen pure gailua daukadan nontan, dagoeneko, bakizu hau, 12 minutu utzi ondoren, askat, hori bai, beruan daudenean zuritu behar dira. Ez utzi ostutzen, helen, galdetzen ziaten hemen, ia nola zuritu Gaztaina. Badaude hainbat truko, oin Patri batzuk botako ditugu, baina garrantzitsua da, tanda txikitan erointzazue, beruak egon behar dute, gero ondo zuritzeko. Ez dela, ostutzen dienen, gero kosta egiten da, Orduan hor, gero mikroin labean golpetxo batero eman, kontua da nik hemen zuritu eta dauzkadala. Hor dauzkagun guztiak eta hori egingo ditu hona da, birrindu eta, nahi izan eskero bezala irabia gaiuarekin, eta gero, urinarekin, azukrearekin eta vainilla likidoarekin batuko ditu. Urri bukaeratik, abendu hasiera arte edo jasotzen dien fruta batzu dira, frutu lehorrak, fruta, ez dakit hor dauz gure gaztainak, eta enleike etxean, laban, olako sartagin berezi batzutan, mikrobin labian, jendeak, zigorre bezala, olako zulotxo bat eitxena dutzenak, beste batzuk gurutze bat eitxea daue. Gurutzena ez neuken seko lentzun da. Ni gurutzeana, nik ez ditut eitxean inoizen, aitortu diot, baina ez dakit, holan, pentsatu dut ikusi izan dutela. Bai. Gurutze batekin. Bai. Eta, modu desberdina dauz, labian, holan, behin lehortuta, gurutzia einjata, 20 minutu, 200 gradutan. Hora itzen dio, ondo. Mikrobin labian bebai, inleikela, 2-3 minututan. Hor golpea, hor askar itzen dira. Eta gaina hor, esetzen baduzue, pixkat umeldu lehengo garbitu eta esetasun pixkatekin badaude, hobeto oraindik. Esperientzia bat da ditzu. Oso ondo. Eta, egisa da, diela gure herriko nortasunan parte, adibidez Eibarren itxen da Gaztainerre eguna, eta berdan itxen jako omenaldixa, eta egisa da guk hemen Euskal Herrian beti jan izan ditugula, fruta bezala Gaztainerriak, eta baina garai baten, ez zauenian igual hainbeste, janari osagai desberdin eta irina itxeko erabiltzen zen, eta irina edo gari irinan edo harto irinan faltan, Gaztainan erabiltzen zen. Hor uste Julen batek garenan, badaukala menu bat eta desente holako sasoiko eta lehengo produktuak eta berreskuratzen erabiltzen da, eta Gaztainekin ero badauzka zerbait, gogo daukat, jumer naiz Julenegana, eta baina hor badauka zerbait egin da, eta honekin ogia, Gaztain ogia inalda, hainbat, garai batean, hori izan gero ogi zuria etorri zen, eta besteanak, estalio desagertu arazi zituen. Badau, kreatibidadia. Behitxu, pentsatzen naren, Gaztainan bonboiak esan zinunian behin inbizitzuzula, pentsatzen naren izango zira, behitxu nire hortan, Gaztainak erretzia, edo holan egostia, eta gero, sin bas, holan zuritxu eta borobila dauzelaia, txokolatetik pasa eta holan jan. Baina, geixo komplikau zen. Eta zaporea, man, bestela, hau, probatu. Lehortxo da, hau. Ez, bai, jan alda. Baina, bonboi batzu nahi txu. Nahi zerbaiti, eta gero txokolateak egiten diogunean, noski, hobetuko da. Baina horri, gurinakin, krema puntua eman da, azukreakin gozotasuna, eta vainilla esentzia erabiliko kasu honetan, vainilla botata, gauza hobetuko dugu. Hemen nik Maria bainuan jarri du txokolatea besterik ez, berari emango digun bainua gainetik, izango da txokolatea. Urtutzen jarri dut hor, eta horti pasatuko ditugu, eta, mendaukat horratzen sarea. Bai. Horre, pixka txokolatea eskurritzen jarriko du. Txokolate pinportako lan, bertara botatzeko. Bitxu, badaukatzu zaukaten gogua, batzeko Gaztainan krema,
Zezadosti, eizakin, aragisekin eta holan gabon partea oso ondo geratzen dara. Orduan, hau izango zen, zuk eitzen zabizen berdina? Gurina bota, eta azukrerik ez. Eta horrekin pure bat egiten duzu, eta hori oso ohikoa zen, lehen, guk alde batean, jartzen genuen, orkatza ero, basurdea ero, alde batean horrelako konpota bat, frutana, zagarra, aranpasana ero, inaltzan ero, eta ero bestaldean, plop, holako beste kenel bat, erazatetan holako menditxo bat, olako gauzatxo bat, baina gaztaina purearekin, eta oso, sasoikoa eta ondo juten zana izarekin, hau zan, krema baten bai, olan perretxikuekin, krema bat, pure baten, eitzen duna, lengunean purea eitzen duna ostegunean, gaztainan purea ere, oso goxua eratzen da, gaina gaztaina badaukate olako berezko gozo ikutu bat, orduan, ez dute behar hor, azukera botako dugu, noski? Gozo puntu bat izan da, txokolatiakin ondo geratuko da. Eta txokolatia, hemen nik, nahiko ondo ikusten dut, baina txokolatia batzutan, holan igual etxean edo aukitzen duzuenean, igual txokolatia ez dakit paperak endu da, ikuste dituzue orban batzuk, orban zuri batzuk noixian behin ataratzen jako. Eta igual zalantza sartzen gatzu hori ze da, kadukauta dauela, gaizki dauela, ez da usetan. Horrek, hortan, da ezetasuna eta temperaturak zerikusisa dauka, ez? Orban mota desberdina dauz, batzu die koipe orbanak, hau gertatzen da, temperatura aldaketa bortitzen gatik, eta orduan, hori hor kristalestotzen da, txokolatean, koipia eta txokolatia askatzen diela. Bale, ezkeni horri lanean, zukaldean etxean askotan izatetu koipe orbanak kamisetan, eta gero etxean, gero hori justifikatu imazatu du. Ez da bardina, Ez da bardina. Ni behitxu gaur, ontsa hau erakotze dut. Zei biliza, Vitali! Bitxu zer nagoena. Hoi zera, txokolatiakin? Txokolatiakin ibili nazor, gauzak prestatzen, programazio baino lehen osagaiak jartzen, agurtzen da, gauzak itxen, eta horrek orbanak ez Nire amamak barakizu zate zeben? Zer? Agato goloso se le quema el hocico. Nire naz muturra erre, nire naz dela zikin jo. Ja, baina horti doa, baina nire esentzia pixka, Vitali. Kontu da, utzit, hau, zimaz, gazteinak, 12 minutu izango zen, tutu egotzen denetik 12 minutu. Nikoin, hemen Maria Bainuan, ero, zutan ere inaldozu, landuko dut olan, dena ondo, azukrea eta ondo desegin arte, gurina ondo batu arte dana, eta gero hotza behar dugu. Hau, oskaioan sartuko dugu, gehatuko zei golako bola, ore, trinkotxoa, ez biguna, eta erengo ditu bolak eta txokolatetik pasatu, atera, eta ostutzen denean, itxauten badugu ostutzera, kurruskari geratuko zen kanpokoa, bonboiak izango zen. Espadu itxu iten, berriz, zikindu ingo gara. Hori da, eta, Txau, txau! Bueltan, dagoeneko txokolatea urtuta, gure orea dagoeneko gogortuta, eta hain, hemen txokolatetik pasaulan, utzi pixkat, eta gogortzen direnean, jateko prest. Hau da. Holaxe. Horrela daudenean, hemen dauzkazue, gure, gaztaina bonboiak. Eta txokolatia urtu baino lehen hor, nahi baduzue gatza eskata batzuk, olako fruitulortxo batzuk. Zeo ze? Hor. Holan gatzakien, bai. Bai, oso ondo geratzen da. Eta espazio itzatzi, holan, mingainen jarri eta... Tekila txupito bat izango esan bezala. Limoian non dau. Ez, gora gaztainak. Gu gaztainak eniko. Eta erreza ditzen. Krematxua. Gero batzen da. Eta gabonetarako, gero biltzen dituzue plastikoan, eta hori bai, euskaiben mantendu barrira, baina... Oso goxua bai. Beste aukera bat, eta honekin hau ezan da, astelena pasatu dugu. Bihar martitzena eta hemen izango gara, bi errezta oso goxokin. Ondo izan, agur.